Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Isidro nekazari santuaren humiltasunean eta xalotasunean Kristorekin bat egindako bizitza isilaren eredua eman zenigun. Egizu, eguneroko gure lanak gero eta gizakoiago bihur dezala gure mundua, eta aldi berean gorespen eman dezaiola zure izenari. Zure seme, Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Santiago apostoluaren epistolatik. Senideok, izan ezazue iraupen jaunaren etorrera arte. Begira nola egoten den nekazaria, lurrak dakarren usta ederraren zai. Goiz euria eta berante euria itxaroten dituela iraupenez. Izan ezazue beraz, zuek ere iraupen. Egon sendo jaunaren etorrera hurbildata. Iraun zutenei, doatsu esaten diegu. Aditu duzue, Jobek nola iraun zuen, eta badakizue jaunak eman zion azkena. Errukitsu bai da jainkoa eta bihotzonekoa. Aitorre zaizkiozue, elkarri zuen pekatuak, eta egin otoitz elkarrentzat, salba zaitezten. Zintzoaren otoitz beroak indarra handia du. Elias gu bezalako gizona zen, euririk etzezala egin eskatu zuen, eta 3 urte eta 6 hilabetean ez zuen euririk egin lurrean. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitzu haren nahian. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna, aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, ni naiz egiazko mahatsondoa, eta nire aita mahastilaria da. Nigan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak ematu, fruitu gehiago eman dezan. Zuek bai garbi zaudete, nik adierazi dizuedan hitzari esker, zaudete nigan eta ni zuengan, haienak ez dezake berez fruiturik eman, mahatsondoan ez badago, ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Ni naiz mahatsondoa eta zuek haienak, nigan dagoenak eta ni harengan fruitu asko ematen du, ni gabe ezin bai duzue ezer egin. Nigan ez dagoena, haiena bezala kanpora botatzen dute eta ihartu egiten da. Gero bildu eta sutara botatzen dituzte eta erre egiten dira. Nigan bazaudete eta nire hitzak zuengan badaude, eskatu nahi duzuen guztia eta izango duzue. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Ikus dezakezuenez, batez ere egunero edo maiz meza hau entzuten dezuenok berriz ere leitzen nago. Itzuri naiz, gaur bertan aiatu naiz Perutik, eta jainkoari eskerrak osongi, osasunez momentuz bintzat osongi, froga egin zidaten abitu horretik, eta negatiboa egin didate baita ere Barajasen aireportura jatzen, eta baita ere negatiboa hala ere bazpare, egun batzutan pixkoa saiatuko naiz pixka gutxiago tratatzen, edo behintzat meza hola publikoak inez ematen egun gutxi batzutan, bazpa ere, baina edozein kasutan ongi nago, jainkoari eskerrak, eta hoixe. Eta gaurkoan
San Isidro ari gera ospatzen. San Isidro nekazaria, baserritarren nekazarien zaindaria. Gure herrietan, baserrietan oso santu ezaguna, oso santu maitatua. Bera berez, Madrildarra zan. Eta hoixe bai gauza kuriosoa dela, garai hartako esan genezake aspaldiko santua baita, egun berean pentsatu dezakegu kanonizatu inzituztela. San Inazio Loiolakoa, San Francisco Xabierkoa, Santa Teresa Jesusena, San Felipe Neri eta San Isidro nekazaria. Zarrena, esan genezake, mendeetan, aspaldikoena San Isidro da, baino bostetan bera bakarra ezkondua. Beste laurak erlijiosoak izan du baiziran, eta benetan gauza bitxia da gaur egun ez, gaur egun oso normala da, pertsona ezkondu bat edo laiko bat kanonizatzea, baino garai haietan oso zaila zen. Batez ere bere prozesua ez baitzuen inork aurrera ematen. Normalen San Inaziona eta San Franciscona jesuitek eraman zuten edo Santa Teresana karmelitek eta inalak eginez eta testimonioak eta bilatuz eta Erromara gauzoiek bialduz beti erresagoa da. Baina pertsona ezkondu bat santu deklaratzea, kanonizatzea, orain berri xamar arte gauza bitxia zen. Eta aurrenetako oitako badegu San Isidro. Eta gauza are bitxiagoa da bere emaztea ere kanonizatua dagoela. Santa Maria de la Cabeza. Horregatik, bi senarre emazte santu ditugu, eta hori gauza oso politia da guk uler dezagun kristau bizitza beti dela bakoitzak bere bokazioa segitzea eta bere bokazioan santu izateko aukera berberak dituela. Pertsona bat ez da hobea apeza delako, edo monja delako, edo frailea delako, edo ez da hobea horrengatik. Pertsona izango da hobea bere hortan hobeki egiten balin badu, eta bere gehiago maitatzen balin badu, jangoikoa, lagunurkoa, baina bakoitzak bere bidean berdin-berdin izan daitezke danak berdin-berdin santu. Eta hause dugu adierazpide ederra. Gero baita ere, garai hartan, beti naizta Kardaberazek, Agustin Kardaberazek, Euskal 18. mendeko euskal idazleak, badauzke zenbait liburu, ala piedadezkoak euskeraz idazten zuen, eta badauke senarremazte santuak, eta San Isidro eta Santa Mariaren bizitza kontatzen du bertan. Baina baita ere berak esaten zuen, zerua basarritarrez, nekazariz, artzaiz, arrantzalez, jende xumez betea dagoela. Ordea, printzipeak, haundizkiak, nobleak, askozaz ere gutxiago daudela, hola esaten zuen berak. Baina edozein kasutan, esan nahi zuen, erresagoa zela, santidade hori bilatzea, Jesusengandik gertuago bizitzen diren pertsonengan. Pobreago, langile bezala, xumeak, eta hortan erresago aurkitzen baita evangelioaren esan nahia. Baina horrek ez du esan nahi, nobleak edo printzipeak edo erregeak edo printzesak santu izan ez daitezkenik. Baizik eta Kardaberazen esanetan zailago zutela edo dutela. Baina, pentsatu behar dugu, gero kanonizatzeko garaian erresagoa dela, olakon bat, Frantziako San Luis erregea, edo Kastilako San Fernando erregea, edo olako bat erresagoa da, halako kasu haundi bat gertatzen delarik, erregea izan da oso ezaguna delako eta eragin handia edukitzen duelako. Baina San Isidro dauken meritua da nekazari xume bat izan duzela. Eta bere humiltasun hortan, bere xalotasun hortan, santu izugarri izan duzela fama handikoa. Bere garaian bizi zela ere oso maitatua. Eta santu guztien bizitzetan arkitzen dugun bezala, asko maitatu zituen pobreak, gaixoak,
kanpotarrak, bidez zihoazenak, erromesak, hoiek denak beso zabalik hartzen zituen Isidrok eta Santa Mariak baita hartzen zituzten, bik beso zabalik. Gero bestaldetik bere lanak eta egiten zituen, oso famatua da, berak behin errezatzera gelditu, eta halako mistizismoan gelditu zen, eta orduan aingeru bat etorri zela iriparea aurrera eramatea, goldea eginda lurra lantzeko. Baina edozein kasutan, esan genezake, gaurko egun honetan, santu handi bat ospatzen ari gerala. Azken finean, humiltasuna, xumetasuna, xalotasuna, Jesusen bihotzetan izugarri baliosuak direlako. Eskatzen diogu bada, San Isidrori gure baserritar guztien alde, nekazari guztien alde, gure jende on guzti hauen alde lagundu dezaiela. Ez dira garai erresak haientzako eta baita ere egon dadila halako egoera justo bat haientzako, haien lanak baserritarrik gabe, nekazaririk gabe, hartzairik gabe, arrantzalerik gabe ez gera ezer. Ezinbestekoak ditugu, jateko, ezinbestekoak ditugu, gure mendiak eta gure zeak eta zaintzeko ezinbestekoak ditugu, izugarrizko lan edarra egiten dute, eta gure herrietan ezinbesteko izan du da haien lanbidea. Azken finean, beste gauzek, ladrilloak eta olakoak ezin ditugu jan, baina lurrak ematen duena eta hori denak ordea bai. Eskatzen diogu bada San Isidrori haien guztien alde egin dezala. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Ona hemen jauna, ogi eta ardo hauek, Isidro nekazari santuak bezala gizonak bere izerdiz eman erazi dizkio lurrari. Onarritzazu eta santu egin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fedea aitormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, Osanna, Osanna, zeru goienetan, Osanna, Osanna, zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean, datorrena, Osanna,
Osanna zeru goienetan, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki epi gogortza eta hildako guztiak harritzazu zure orpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zurea gospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zunare etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoitz. Iguzu jauna, hartu dugun sakramentu hau, maitasun handi baten hazia izan dadila gugan, eta gaur gogoratzen dugun Isidro Santuaren antzera, eguneroko gure ogitik, gure senidei ematen jakin dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.